2022 aurrera egiteko urtea izan da. Elkarrekin, estaldurarik onena eman diegu zure bizitzako une guztiei. Gehien maite dituzunengana hurbildu gara kalitate eta berotasun handienekin. Hitz egin dugu presarik gabe, zuk ezeki ez zuk jarrera berreskuratuz. Etxean egotea plazera baino gehiago izan da. Eta ospatu egin dugu azken minutuan sartutako gola bezala. Etxetik atera gara dena ondo joango dela jakinda. Mendateak igo eta mendiak jaitsi ditugu. Marea izan gara 55.000 kamisetekin bide bazterretan. Heroi guztiek ez dute kaparik, baina bai superbotereak eta han ere egon gara. Eta edozein gau geratu gara barre egiteko besterik gabe. Bizi ospatu eta dantzer egin dugu Euskaltel euskararekin. 2022 partekatzeko urtea izan da. Euskaltelek 2023an gehien maite duzunaren gandik hurbil egotea opa dizugu. Gabon zoriontsuak guztioi, Euskaltel.